Badakit ez naizela 10 urteko arrunta. Tira, gauza arruntak egiten ditut, noski. Izozkia jaten dut, bizikletan ibiltzen naiz, baloiarekin jolasten dut, Xboxa ere badut. Gauza horiek egiten naute arrunt, baina badakit parkeetan haur arruntek ez dutela korrika eta uiuka ihes egiten beste haur arrunt bat ikusten dutenean. Badakit haur arruntek ez dituzten begirada guztiak bereganatzen non nahi daudela ere. Hurrengo astean 2. hezkuntza hasiko dut. Inoiz ez naizenez benetako eskola batean egon, guztiz izuturik nago. Jendeak uste du nik itxurarengatik ez naizela inoiz egon, baina hori ez da horrela. Egin behar izan ditudan ebakuntza guztiengatik da, 27, hain zuzen ere, jaio nintzenetik. Horregatik erabaki zuten gurasoek hobezela eskolara ez joatea. Bizitzan behin gutxienez, munduko biztanle guztiok jaso beharko genuke txalo zaparrada bat ikusleak zutik direla, denok menderatzen dugulako mundua.